Sí. Bat, bi, hiru, zaudetela, parte hartuko dezute berdin mobilizazioan. Hemen esango dizuegu nola doan dana, momentu honetan zabaldu dugu prestatzen ari dira escena nuclear. Recordad que reuniremos todo lo que sucede en la movilización de hoy por megafonía, por lo tanto, desde cualquier esquina de Bilbao podréis estar al tanto de lo que sucede. Xanaka betetzen ari dira Bilboko kaleak, egurata autobus etorri dira Euskal Herri osotikan, baina ez bakarrik Euskal Herritik. Urrutik ere etorri da jendea euren elkartasuna azaltzera besteak beste gure artean ditugu Italiako lagunak, Madrilekoak, Herrialde Katalanetakoak, Bretainiakoak, Andaluziakoak, zinez eskatzen diogu, gaur honera gerturatu izana. Eskuratu, bolokabesei lauretu, eta beraiek esango dizuete nun hartu ditzazke zuen. Behin argiak jasota, gorde, gero esango dizuegu. Zabaldu
gaitezen kale osoan zehar. Recordad que el objetivo de hoy es llenar la calle. Tenemos que llenar la calle de autonomía para hacer llegar al mundo claramente el mensaje de que vamos a acabar con la dispersión. Por lo tanto, ir moviéndonos por la calle, entre todos lados, esta vez hay que empezar con el norte. Recordad que para el gesto de final necesitamos las barras en un todavía no las tenéis. Poneros en contacto con algún voluntario y veros ya cómo la podéis conseguir. Legamos ya que esango dizuegu uneroro mobilizazioa nola doan. Modu horretan, hauden entzuna izango dezute zaudeten tokitik nola doan mobilizazioa. Gogoratu, segida, zabalburura ikusten dutenean, emango diogula hasiera ekitaldiari. Azan ere, megafoniatik izango dezue, gertatzen den guztiaren berri. Ekitaldia amaitzen denean, argi izkien dinamika eramango dugu aurrera. Horretarako gogoratu eskuratu zuen argi izkia. Cansaremos de decirlo. Muchísimas gracias a todas las personas que habéis venido desde lejos a mostrarnos nuestra solidaridad. Amigas de Castilla, de Italia, de los países catalanes, bueno, de un montón de sitios. Muchísimas gracias, es que de caso, zuen girere, lortuko dugu, también lo vamos a conseguir con vosotras. Eta gogoratu, gaur hemen, bingo gertatzen dena, lau izenara zabaldu behar dugula, eta horretarako, sare sozialak ezinbesteko tresna dira. Twitterren, eso inscription now, ahora erabiko dugu, beraz, ateratzen dituzuen argazki guztia, bideoak, zintzilikatu, zabaldu, 11 entzunaldia mundu osoan, dispertsioarekin amaitu nahi dugula.
guztionartean, lotuko dugu, lor ezakinako. necesitaremos las luces para el texto de después. Por lo tanto, si no habéis podido conseguir la vista, preguntadle a algún
Zurakasiletik eta besteak Bilboko udaletik eta Zabalburu. Gogoratu, egin tokia zenideen, eta animo gogoratu, gaur hemen Bilbon gauza handi bat egingo dugula. Mezu argi bat zabalduko diogula mundu osoari, dispertsioarekin amaituko dugu danok elkarrekin, kalean daudeno, zenideak, lagunak, danok bukatuko dugu dispertsioarekin. Beraz, animo! Se van acercando los y las familiares, hagamos del sitio y recordad, entre todas vamos a acabar con la dispersión. Hoy vamos a dejar bien claro un mensaje y se lo vamos a dejar bien claro a todo el mundo. Vamos a acabar con la dispersión. Now, orai, ahora, vengo, garaia. Beteta dauden kalea gogoratu, dauden tokitikan garrantzitsuak dira, beraz, hor gelditu. Bai, Zabalburutik egertu zaudetenak eta baita Urrutien zaudetenak beharrezkoak zarete
keinua egiteko. Kalea okupatu, egin bidea senideei. Recordad que tanto las que estáis cerca de Zabalburu como las que estáis más lejos sois todas necesarias para llevar a cabo la dinámica que haremos después. Por lo tanto, ánimo, vamos a acabar con la dispersión. Milaka eta milaka pertsona elkartu gara gaur Bilbon, mezu bat argi uzteko. Nau, orain, bengon, dispertsioarekin amaituko dugu. Beteta daude kaleak eta pixkanaka abiatzen ari dira senideak Zabalbururaino beraz. Pasatzen diren heinean, egin tokia, erarazi zuen elkartasun guztia, eta Zabalburura iristen direnean, aurrera eramango dugu argien keinua. Hau Euskal Herria, danon artean lortuko dugu. Oraindik anarkiak ez badituzue eskuratu, azken uneak dira beraz, saiatu zaitezte zuen argizkia lotzen, eta gerorako keinua ikusgarria izango da, ikusiko dezue. Argazkia ikaragarria izango da, egin bidea senideei, helarazi zuen elkartasun guztia, gogoratu aurretikan doaz Mireitxineko gidariak. Astebururo, milaka kilometro egiten dituztenak, beraiek ari dira orain bidea zabaltzen, doala ere beraientzako gure eskerrik beroena, gure elkartasun guztia eta txalo zaparra da bat. Mediante estos aplausos les queremos hacer llegar toda nuestra encartasuna a las amigas que vienen, a los familiares, a los conductores del Mirenchín. Que sirva este aplauso para que todo el mundo se entere. Eta orain, doala txalo zaparra da ikaragarria, urrutitik beraien elkartasuna erakustera etorri diren guztientzako. Bai, Monsanto ere bai, urruti daudenak, euren zieretan daudenak beraien gure elkartasuna jasoko dute beraz, txalo egin dezagun fuerte! Recordad que estos aplausos también los van a oír desde el puerto de Santa María, desde Monsanto, todas esas personas que están ahora lejos de sus casas, lejos de sus familias, van a recibir este fuerte aplauso. Puerto de Santa María, Almería, hasta allí va a llegar. Gaur, presoek ez dute bisitarik izango. Euren senideak hemen direlako gurekin batera dispertsioarekin bukatzeko. Ez dute bisitarik izango, baina gure txalo zaparra da beroa jasoko dute. Doala beraientzako txalo zaparra da handiena. Hoy los y las presas no tendrán visita porque sus familiares están aquí, juntos con nosotros, para acabar con la dispersión. No tendrán visita, pero sí que van a recibir este fuerte aplauso. Toda nuestra solidaridad. Más fuerte, Euskal Herria, que sepan que nos tienen a su lado.
Urretikan ikusten dituzuen furgoneta horiek makina bat kilometro egin dituzte eta hortxe doaz bidea irekitzen. Beraiek astebururo urrutira joaten dira elkartasuna iramatera. Beraientzako ere txalo zaparra da hau. Vaya este aplauso también para todas las voluntarias, los voluntarios de Mirechín, que semana tras semana hacen miles y miles de kilómetros. Momentu honetan Bilbo beteta dago, toperaino, animo Euskal Herria denon artean lortuko dugu. Eta gaur hemen Bilbon gertatzen ari dela, mundura zabalduko dugu, lau haizetara zabalduko dugu eta horretarako nola ez sare sozialak ere erabiliko ditugu, gogoratu. Raola, gaurkoa izango dela, Stop Dispersion Now. Beraz, erabili bildurrik gabe, jarri zuen argazkiak, zuen bideoak, zabaldu Twitter diciendo cómo va la marcha y después mandaremos nuestro mensaje a todo el mundo. Now, orai, bendon, Euskal Herrira.
Adi, mesedez, zirkularrean zaudetenak, mesedez, igo gora, ekutu bat sortzen ari baita. Mesedez, zirkularrean zaudetenak, igo gora. Las curvas para que se vean bien. Eta meseo, txalo beroa beraientzako. Fuerte el aplauso. Hemendia, segidea, gana da eta bizitik, etorkiteko bat. Zabalduko, elkarrunen da eta une honetan, igurak altxatu dituzte. Munduaren erakusten ari dira, dispertsoarekin amaituko dugula, dispertsoarekin amaitu behar dela. Txalo Zaparra da beraientzako, indartsu, hau Euskal Herria opagiko entzun dezaten. Orain alde dago horreko iragana dugulako. Hau egin behar du geroak gura duena, hiru orratzeko ordularia, orain hemen eta denak, orain hemen eta denak. Noren ideia izan ote zen, horma horiek jasotzea, ta horma horien barrukaldean, buru bihotzak lotzea. Gaur kate horiek askatu nahiak, bete du urtzea, ez da erresa urterik urte, jende gehiago eizu, batek nadama, berriro ere zuganaino, zugana aste bat aste bi ustera, berrari gehianak legez, izen gabeko berri, hauetan bat benetan berri, benetan berri. Zenbat datza esateko, zenbat gau esperua, biok elkarri begira, denbora aurrera doa. Zure eskuan nirea, behatxua pasioan, hoituko den segundo, kristal horri aurraztantzera. Eskubete sueltan horreitzik, herriko bizolian, posto horrien horian, eta emipak bat ratakizu. Ratakizu esken itxazu bihotzean, aizua bien ondoan, radakatu egitazu, nire begioak
zen konponbidea elikatu beharrean oztopoak jartzea eta ez zuretzeaz gai ez dugun hartzen ezin dugu zain zebitu. Se tiene cuestión de Guaumen. Herri honek zilegi du giza eskubideen aldeko jarduna. Horregatik gaude hemen. Hasierako nitasunetik, norberaren etxeko goxotik, euskaldunok hain maitea dugu dutasunera pasatuz. Gaur plaza honetan eta bihar Euskal Herri osoan. Eta gu honetara borondate bera duten herritar guztiak gonbidatu nahi ditugu. Sare indartsua osatzeko. Dispertsioa bizitza gehiagiren eguneroko izana bihurtu zaigu. 25 urte luzez. Gure sendiekin egoteko milaka kilometro egitera behartuak ez izatera nahi eta behar dugu, orain. Nous exigeons que nos droits et ceux de nos proches soient respectés. Maintenant. Por ley, a las presas y presos vascos les corresponde estar en Euskal Herria. Por humanidad, les corresponde vivir al lado de sus seres queridos. En aras de la paz, les... Para trasladar alto y claro un destino conjunto. Now, Euskal Herria, what we are asking for here and now is full respect for human rights of past prisoners and their families. Horregatik gaude hemen milaka herritar. Nola sinesita gauden sarekideak gara. Eta pauso elkarrekin bide hori egiteko deia egiten dizuegu. Euskal ezagun, bezu bateratu bat. ¡Arriba las luces! ¡Al Chano!
comprensión es posible. Saretuz bai hor dezakegu. Giza eskubideen alde gauden guztiok zer egiteik badugu. Erronka horri sarekideok dispertsioaren 500.000 liburuxka banatuz lagunduko diogu. Ondoko auzokiderik hasi eta munduko txoko guztietako pertsona ugariri dispertsioaren errealitatea ezagutaraziko diegu. Zu ere izan zaitezken No vengáis a Zabaldu, hay mucha gente aquí. Eskerrik asko, apazue. Amaitu baino lehen, azken txaloa, el último aplauso, fuerte. Antes he visto, ahora se vive en Berlín, Leno, ilusionado, Argentina, fuerte, Chalo Zavala. Zorionak Euskarrera, lortu dugu. Gogoratu, erabili ondoko tarea. Por favor, recordad, utilizar las calles contiguas. Argi izkiak ez bot. Oso egiten ari gara, gogoratu, lasaitasunez, denbora dago, pixkanaka, eta inguruko